Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi, jeiki, oe hortatik, ongitorri bigarren kafera. Gaur mozorrori gabe etorri gara, atzo sekulako festa izan genuelako. Haze asteburua, inauteriak Euskal Herriko txoko askotan, baina zer esango dizuegu guk, bereziki hemen, Tolosan. Gu babesean gaude gure laborategian, baina agian txaranga doinuak entzungo dituzu eguneren batean. Duela ordu bete hasi dira herritik bueltaka, eta ordu bete barru hasiko dira 100 aurreta gazte ere dantzan. Gaur beraien eguna da. Eta gure entzuleak zer? Mozorrotu aldira asteburu honetan? Kontatu txatean zertaz mozorrotu zarete? Oraindik goiz da balorazioak egiten hasteko, baino ez dakizue zenbat mitoaro ikusi nituen atzo. Pay your reparas everywhere. Jantzi zara nire bihotza, eguzki loreak zuri begira dira. Zetak taldeak urtarrilean Nafarroarenan eskainitako kontzertuek arrastoa utzi dute, eta asteburuan pertsona asko ikusi ditugu Zapigorri, Jantzitxuri eta Adarrekin. Tira behintzat mozor hori bertakoa dugu. Ez dakitzen bat Squid Games edo El Juego del Calamar telesaieko mozorro ikusi ditudan. Lan jantzi gorriak eta pistolak sormenari leku gehiagi utzi gabe. Beste batzuk aldiz, kritika eta parodia egiteko probestu dute aukera. Ikusi genituen Milei presidentea eta kripto txamponen kontua, Aita Santuren bat ere ikusi nuen erdigaixorik, Trumpen aurkako aldarrikapen ugari. Monster on the beat, ho, Debo, any rap nigga, he a free throw. Man down, call her Amber Lamps, tell him breathe, bro. Nella nigga to the cross, he walk around like Tizo. What's up with these jabroni ass niggas trying to see Compton? The industry can hate me, fuck them all and they mama. How many options you really got? I mean, it's too many options. I'm finna pass on this body, I'm John Stockton. Beat your ass and hide the Bible if God watching. Sometimes you gotta pop out and show niggas. Certified boogeyman, I'm the one that up to score with him. Walking down whole time. Atzo oztuko nintzen edo, baina agian gure entzuleren bat ez da oraindik mozorrotu, beraz, ea ideiaren bat topatzen dugun efemeridetan. Gaur, martxoak 3 da basa biziaren munduko eguna. Animaliaren batetaz mozorrotu gaitezke agian. Nazio Batuen Batzar Nagusiak 2013ko abenduaren 20an erabaki zuen urtero martxoaren 3an ospatuko zela egun hau. Egun hori, Convention of International Trade in Endangered Species of Wild Fauna and Floral deritzon itunaren sinaduraren urtemuga da. Ez dago atajerik. Ederki Julen, milioi bat espezie baino gehiago galtzeko arriskuan daude, beraz horietako baten bat, ardezakezu, mozorrotzeko inspirazio gisa, eta gainera, beraien aldeko kanpaina egiteko aprobetxatu. Hartza polarra, mandrilak, dordoka angoknokoa... Barne pizti atera hadi, ez duzu beharin beste blin-blin. Ringanean Mohamed Ali, bihurtu zara animali. Senta la bestia del bosc, l'eco viu de la muntanya, núvols grisos planolfos, pluja suau banya la... Gaurko egunez jaio edo hildako pertsonak ere erabili ditzakegu inspirazio iturri gisa. Errespetu guztiz noski. Adibidez, hartu bizikleta bat eta bibote luze bat eta Maurice Garin izan zaitezke. Maurice Garin 1871ko martxoaren 3an jaiotako txirrindulari frantziarra izan zen. Frantziako turreko lehen edizioko garaia, 1904 urtean, turretik kanporatu izan zen tren bat hartzeagatik etapa bat amaitzeko aizu. Tira, leku batzuetan diote trena hartu zuela, beste batzuetan auto bat, eta beste batzuetan janaria lapurtzeagatik deskalifikatu zutela. Dena den handik gutxira txirrindularitza profesionala utzi eta bizikletak konpontzeko denda bat iriki zuen. Lanzados por un mes,
Beste mozorro badaukat. Ea. Korri egiteko zapatillak, galtza oso motxak, eta La Florida Parkeko ikurren bat edo patataren bat. Listo. Hortxe duzue Martin Fizen mozorroa. Gaurko egunez jaio zelako Gasteizko atleta. 1983an irabazi zuen bere lehenengo maratoia Helsinki hiri hartan bertan Europako txapeldun bilakatu zen hurrengo urtean. Eta urte bete geroago munduko txapeldun bihurtu zen Göteborgen, Suedian. Rotterdam, Seul eta Japoniako otxuko lasterketak ere irabazi zituen eta Joko Olimpikoetan posturik altuena Atlantan lortu zuen 1986an, laugarren postua hain zuzen ere. Atenasko munduko txapelketan zilarrezko domina lortu zuen eta 6. izan zen Sydneyko Joko Olimpikoetan. Gora Martin Fiz. Aizue, eta ileorde horia, kamisita urdina eta gabardina batekin, Tintin. RG Belgikar komikigilea, Tintinen abenturen sortzaia, gaurko egunez hiltzen 1983an. 1988ko urtarriaren 10ean argitaratu zuten Tintinen lehen komiki atala. Belgikako Le 20e ziklo egunkari katolikoak gaztetxoentzako kaleratzen zuen gehigarrian. Lehen abentura, Tintin Sobieten herrialdean, aldezkari horren zuzendari Wallace apaiz integristaren eskariz egin zuten. Gazteen artean komunismoarekiko gorrotoa pizteko, baina... Ergeberak uko egin zion bizi zen artean liburuxka hori berargitaratzeari. Horregatik, gaur egun Tintinen abentura guztietatik koloretan argitaratu gabe dagoen bakarra da. Tintinen abenturaek arrakasta ikaragarria izan dute hasieratik, 116 hizkuntzetan argitaratu dira, eta orotara 250 milioi ale baino gehiago saldu dituzte, edizio piratak kontatu gabe noski. Hainbesterako, Charles de Gaulle presidente frantziarrak esan zuela, nazioartean bere pareko etxei bakarra Tintin zela. Barka jazue, ez... La dignitat, així que no t'esperis amb mi, que no puc viure sense tu. Sóc un Tintín sense vir-ho, no tinc ningú que em salvi el cul i a força d'anar-me aixecant. He après a viure sense tu, sóc un Tintín sense vir-ho. Goiuri, jerika bere batzutan nazten naiz audioekin. Bai, ez hemen kontua da, asmatu duzula, eta zure burua zuzendu duzula, ondo zegoen zerbait? Perfekzionismo izango. Tamalez, mozorrotzeko arrazoiez gain aserretzeko modukoak ere topatu ditugu gaurko efemerideetan. Gaur, martxoak 3 da. Egun garrantzitsua, zoritxarrez, Gasteizen. 1976ko martxoaren 3an, Espainiako poliziak 5 langile hil eta 100 zauritu zituen tiroz Gasteizen. Greba orokorra deituta zegoen eta 100 langile Zaramagako elizan zeuden elkartuta. Poliziak gas negarreragilea jaurti zuen barrera eta hauek kalera ateratzen hasi zirenean tiro egin zieten. Polizien irrati seinalean, esaiozu Salinasi, historiako jipoirik handienari gure ekarpena egingo diogula, horixe nola aitortzen zuten grabatu zuten. Eskubiden alde zinen borroketan, langileen duintasuna eskuratu nahian, eman zenituen zure urteak eta zuren bizitza, elizetan abesten zenuten internazionala, kaletan oiukatu zenuten greba orokorra, langileen borroka eta indarra somatzen zen giroan, ia zuek bihurtu zenuten borroka dibidea. Tira entzuleok, atzera begira jarri ostean aurrera begira ere jarriko gara. Esan dugun bezala, egon garrantzitsua dalako gaur Tolosako inauterietan. Beraz, hemen gaituzue parrandarako prest gaur ere. Parranda A3 bandas podcasteko kideek montatu dutena. 5 urte betetzear da proiektua eta ospatzeko hainbat egitali antolatu dituzte. Iñaki Berueta eta Aitor Karraskorekin hitz egingo dugu. Dena ez da ordea parranda izango. Iker Gozategi argazkilaria dator eta bere sorkuntza munduan murgilduko gara. Bueno, dena ez dela parranda izango hori zuk diozue, nik irratsaio egingo dut, baina gero parranda egin nahi dut.
Bai, gaur ere bai, Gaur baita ere. Dena prest orduan. Entzuleok, gora inauteriak gora bigarren kafea, eta gora zuek martxoak 3 ditu gaur, eta astelenita da. Kristoren astelenita. Zuekin, jaun Andreok, eta ikusentzule zaretenok, Julen Goikotxe horbe gozo egunon. Baita zuei ere. Julen atzo zintzebil izen, baina gaur nik ez dut zintzibiltzen utziko. Zuekin entzuleok goiuri ez eizarandia, egunon. Egunon, ajerik gabe, ze ondo bizitzen den. Izketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Elurbide gaurre martxoak 3 ditu, bigarren kafeak 9:20 bigarrena. Goizak dagoeneko atzian utzi ditu 10 eta laurdenak, eta hementxe gabiltza. Laurdenka oso bat egin nahian, baina egia esan nahiko txukon gabiltza. Zer esango dizuegu, atzo nola ibili ginen ikusi izan bazenute, gu sarirako. Ongi etorri guztioi bigarren kafean zarete, naiz irratian. Ekin genien atzo inauteriei, ekin genien, badakizue, esan dezan ibili garazken egunetan, ba inauteriak Tolosan bizi ditugunak oso kolpeka bizi ditugula. Ostegunean abiatzen dugu, ostiralean badugu zeregina, larun batean lasaiago gabiltza, igandean berriro azten dira. Ajea pasatzeari zeregina ditzen zai orain. Ostegunean hasten gara, ostiralean badugu zeregina. Lotxa gutxi. Pakea berria, Julen. Lotxa gutxi daukamen, jendeak. Eta gure maite dutekin abiatuko dugu gaurko saioa ere. Beraz, Julen Goikotxe horbe gozo. Zein da zure maite dut? Ba begira, pixkat inauteri girotik aldendu ingo naiz maite dut hau kontatzeko, baina gero eta sarriegotan entzuten dugu, ez? Borondatezko gauzak, gauzolana eta horrelakoak galtzen ari direla, jendeak ez daukala ez dakit, lehengo borondaterik, lehengo disponibilitaterik edo lehengo gogorik gauzak egiteko, horrela borondatez edo egin behar direnen gauzak egiteko, baina duela aste batzuk gure herrian prestatu dituzte, mendi bizikletan ibiltzeko horrela bidetxur batzuk, mendialdean, horrela jetxiera batzuk eta horrelako gauzak, duela urte batzuk prestatu zituzten dena esan behar baldin bada, baina azken aldian egin dituzten bat egokitzapen, eta egia da, izena hartzen ari direla, jetxiera hoiek eta gero eta jende gehiago ibiltzen dela asteburutan inguru horretan, kanpotik ere jende desente etortzen da, eta duela aste batzuk egin zuten, auzolanerako dei bat, bideoiek jende asko erabili ahal izateko, egokitzeko, txukuntzeko, eta zer da, eta 50-60 lagun elkartu ziren. Gipuzkoako baztar ezberdinetatik etorritako jendea, adin guztietako jendea, eta lehenguan beraiekin hitz egiten nuen, eta oso pozik zeuden, ikusten zuten
bidea garbitu beharra bazegoela, txukundu beharra zegoela, deialdi bat egin zuten, egia da, herrian babazirela bat horretarako prest zeudenak, baina sekulako poza hartu zuten, 60 lagun inguru elkartu zirenean, eta esaten zutena ez, jendeak erabiltzeko itura baduela, baina gero, erabili eta txukuntzea besteen eskusten dela, baina badirudi, mendibiziletaren alor horretan, auzolanerako joera horri behintzat eusten zaiola, eta begiro, poza eman zidan, eta hori xekaren nahi nuen. Ze ona, hori Julenen maite duta, ez dakite Goiurik zuk zurea prestatu ote duzun? Bai, noski. Nere maite duta da, aurten, inoiz baino gehiago gainera, edo agian lehenengo aldiz, hori esatera ausartuko nintzake, ikusi ditudala, omenaldi, aldarrikapen eta mezu ugari, aurreko urteetan, aurreko hamarkadetan, gizonek inauterietaz gozatzen zuten bitartean, emakumeek etxean egiten zuten lana, goraipatzeko mezu ugari ikusi ditut. Lana edo dena delakoa eta orain arte, edo agian enitzen jabetu, mezu horiek eta omenaldi horiek egiten zirenik, edo benetan orain arte ez dira egin, eta nik uste dut bigarren hori dela, ze hemen aipatu dugu, guk irratsaioa Tolosatik egiten dugu, atzoko egun handia izan zen Tolosa, baina baita aurrekoak ere, kontatzen joan garen bezalaxe, eta aurrekoan ikusi nuen dokumental bat. Hemen herritar batek egin duen dokumentala, inauterietako musikaren inguruan, txarangen inguruan, eta bertan aipatzen zen, nola, herriko hainbat gizon, txarangarekin, udaran, festaz festa, ibiltzeko, emakumeek zenbat lana egiten zuten, gero etxean. Hau da, nik egunez paper fabrikan egiten badut lan, eta fabrikatik ateratakoan joaten banaiz, beste herri batera, nire kuadriarekin txaranga jotzera, beste herriko festa horietan, eta txarangatik bueltan, etxera bueltatzen bali banaiz, eta pixka bat, lokuluskaren bat egiten badut, handik ordu gutxitara, paper fabrikara, bueltatzeko ordua izango dudalako, paper fabrikako uniformea nire emaztea garbituko dit. Paper fabrikako uniformea garbitzeaz gain, seme alabak emazteak zainduko ditu. Eta niretzako bazkaria turnotik bueltatzen izenean etxean egoteko, egon dadin, nire emazteak sartu beharko ditu orduak sukaldean. Eta horretaz, hitz egiten zen dokumentalean, baina horretaz, hitz egin zuen aurrekoan hitze aurkizuk berak idatzitako iritzi artikulu batean, eta aurten inauterietan baita ere, txalotu dira jostunak, eta txalotu ditugu gure amak eta gure amonak, etxean egon direnak eta inauteriak beste modu batera, ospatu dituztenak eta ez dakit ospatu, hitza ere, erabili genezaken, bizi, inauteriak beste modu batera bizi izan dituztela emakume askok, euren senarrek plazak hartzen zituzten bitartean. Ze senarrek hori, plazak hartzen zituzten, mozorro txukunekin, baina mozorro horiek, askotan, emaztek egiten zizkietan, eta emazte horiek, ez dute sentitu, edo batzuetan debekua ere, jasoko zuten, kalean aritzeko dantzan, parrandan, antzerkia egiten, parodia egiten, gizonek egiten zuten bezala, beraz, aurten ikusi ditut horrelako omenaldi ugari, hainbat emakumeri egindako omenaldi ugari, eta hori zen, nire maite ditut horrelakoak aintzat hartzen ditugunean, eta emakume hauei, merezitako txalo zaparra da botatzen digunen. Uste dut garko gure lehen gonbidatuari inork ez diola azaldu, horrela saio hasieran iristen denak maite dutari aurre egin beharra ere izaten diola. Beraz, entzun dezala, adi zer den maite duta. Bueno, maite duta, gure entzulek ondo ezagutzen dute, horixe da, maite dugun edo zer gauza. Izan daiteke gaur goizean bizi dugun zerbaitetik, gure hortzarotik, izan daiteke metafisikoa, izan daiteke erabat azalekoa, izan daiteke txokolate beltza gatzarekin, eta izan daiteke kafea baldin eta Goiuri ez pasaraz ez du kafea maite. Izan daiteke gauza mordoa. Baina nik nire maite duta kontatuko dizuet, eta maite duta eta maite dut ez dena da batera, garaiak pixat aldatu dira. Egunotan, inauteria aurretik lagun batek kontatu dit, lagun honek baditu ja 65 edo 6 urte, beraien inauterietako pasarte graziosonetako bat izan zela behin ari zirela bazkaltzen inauterietan, ez dakitze eguntzen igandea, astelenita, horrelakoren batean,
Eta kuadrillako baten, artean gaztetxoak ziren, kuadrillako baten ama etorri zela, etxean 3 bilobekin geratu zelako. Ados, hau da, Imaginatu, hauek zeuzkaten 25. hori da. Eta kuadrillako batek, ordurako 3 seme alaba bazituen. Bale, eta etorri zen seme alabe hoien ama edo bere ama. Ez, bere ama, seme alaba hoien amona. Hori da. Ez dut izenik esango. Eta amona etorri zen, eta kriston bronka botazion, nire lagun honen kuadrillakoari, ia izia elproja, 3 seme alaba etxen utzita eta nola abil aurre atatzea eta... Bueno, jatetxe guztia isiligatu omentzan, kriston zaparra dero izitzaion, eta, bueno, amona etxea bueltatu zen. Umea gantzilun. Eta, bueno, kuriosoa da, garaiak aldatu dira, gaurko ikuspegitik segituan kontatzen zuen horretan, ni geratu nintzen behi da, barra bilak ire launak, baina, pues, garai hortan, etzen ainagerikoa izango, eta, no, igual ez duten ikusi. Antxera bueltatu zen, ala etzen bueltatu? Ez. Antxe geratu zen. Ez da gizen bat denboraz, baina antxe geratu zen tarte batean. Eta... Gainera, triste aurpegiarekin eta biktima plantak egingo zituen. Auskalo. Bueno, ume horietako bat gaur egun ere laguna da. Ara? Bai. Eta harinatzaio bidaltzen maite dut hau, jakin dezan, Tolosako inauterietan, haren aitak eta amonak, historia kurioso bat utzi zutela. Bueno, historikoa da, inauterietan isila araztea jalde oso bat. Kontua izango da, isilik geratu ziren asko egoera berdinaren egongo ziren, akaso umeak etxean utzita egongo ziren, da esango zuten, isilik egon behar dira, hemen bestela, elarrondo kompatibo hartu. Ez dira, giro hartatik kontatu didaten anekdota bakarra. Maiko esan duzu. Norabidea irudikatzen duna Jakinaiko Eta segiton orkestuko dizuegu gaurko gure lehen gonbidatua, baina tira, berari ere eskatuko diogu zer maite duen, bere izena esan gabe guk hemen sekretuan mantenduko dugu. Egono, jauna? Bai. Zein da zure maite duta? Maite duta? Bakarra esan berda? Bueno, animatuzkio. Jo, eske, hola, etortzen eskit pertsona asko, hola, maite ditut esateko. Azteko, bueno, hola, familia oso presente, aitona bateze, eta gero, bueno, bateze amai baitara aipamen berezi bat nahi bilotin, eta baita nire bikotiai, xantiri. Bueno, Osa, eta segiko nuke, kuadrillako askoi, zailite zait, bat, aukeratzia maite dut bat, esatia. Bueno, gauza asko maite ditugu, pertsona asko ere bai, eta gauza ederra da, maite duta botata, bagoaz gure gorko protagonista orkestera. Argiztutako musu baten irudia Galdezkan nuatzu zarritan baina Gauza bat garbi dago, gure gorko gonbidatua, ofizioz dena da, eta ofizioz dena une oro da, deformazio profesionala zer den. Jakin nahiko nuke altuera hartzean gauzak aldatuta ikusten Entzulio, papagoaz gaurko astelenite egun honetan saioa abiatzera. Bueno, gerora joango gara parrandara, baina momentu hemen lasai antxera eta gozo xamar, beste kafetxo bat hartzeko prest ere bagara. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Voy a escribir algo que duela porque me jode que todo se muera. Puedo dormir con esta pena, pero la culpa es una cadena. Mientras yo me retuerzo en el dolor del ángulo muerto para curarse. No hay atajo en mi WhatsApp. Estás muy abajo. Hace frío en Donostia. Poesia bisuala
argazkien bitartez norberaren barruko argazkiare ateratzeko intentzio izan ohi du. Argazkilaritza ikasketak burututa, pandemian zehar, Bartzelonan egon ondoren eta argazkilari gisa jardun bitartean, zerbait berria sortzeko beharra sentitu zuen, berriz etxera itzultzean, hortik sortu zen bere berpiztu proiektua, emozioz berriak islatzen dituzten pilula gisa, atera zituen 15 ikus entzunezko laburrez osatutakoa. Hainbat proiektutan parte hartu du, tartean garrasi erakusketa egin zuen urte hasieran eta azken lana, entzuten ari garen, Merina Grisen, zuloa diska berriko bisualetan oinarritu da. Tartean beste hainbeste egitasmo proiektu, saltxa eta perexil eta, bueno, hau guztietaz hitz egiteko, gaur gurera gonbidatu dugu Iker Gozategi, ongi etorri, bigarren kafera eta egunon. Aupai, egunon. Orain ja esan dugun orden. Bai. Lehengo bi galderak egingo dizkizu hau, gonbidatu guzti egiten dizkiegu, eta bi galdera horietatik erantzuteko aukera duzu. Bat, bi, edo biak. Alegia, bata bestea edo biak. Bai? Edo biak. Lehen galdera, bigarren galdera, edo biak erantzutea. Norbere esku. Bueno, lehenengoa da, nola visualizatzen, zego juri. Gaiztoa. Bakizu zer? Bat, bi edo bi. Hoi partxoro genan eskene. Eguztiako mandiok, ez. Ajerik etzuela, esan du baino, hau indikatzeko, azken kalimotxoarekin dabil. Calderero. Calderero. Ez, atzo... Tolosan inauteriak. Ya está. Kaldero gorreko azten izan genitun. Bai. Ostra, vale. Nik uste dut, inauteri martxa ezberdinetan izaten direla, baina azkenekoak hauek. Asteburu ontatik aratago ez dagoela inauteririk Euskal Herrian. Bai badago, Julen? Okerrezpanago, altxasun, beranduago urrengo astean izaten dira. Okerrezpanago, Ados. Eta altxasun kaldareroak igual asteburu ontan izan dira? Hortzan justakit. Eta Brasilien ere aritu dira orain, ez? Orain ari dira Brasilien. Bai. Asteburuntan zozi izan da nun baite. Leku guztitan. Bai ez? Leku guztitan. Ni hori jotarra izan da, hori joan larun baten bakarrik ospatzitugu eta aste bete entzutia, vale, barkatu, Bueno, balenengo galdera da, nola visualizatzen duzun zure hileta. Bueno, nola gustatuko litzaioken? Bueno, bai. Zaiantzuk visualizatzen duzu baieta izango da, hileta guztiak bezala, baina nik nahiko nuke. Julen, kontatu alaiz. Borrokako, ginetuaren eskau, Bai. Baino, upa, inauterik etzi honikin. Atzoko izerretiatuta. Hoiz izan du, Bueno, orduan, nola gustatuko litzaizuken zuri? Lehenengo galdera. Vale. Bigarrena, goiurik egingo dizu, porque bestela, xiko zaitemen zuzenketetan. Zure bizitzari buruzko pelikula bat egingo balu norbaitek. Baina, zuk irudikatu etortzen dela eta esaten dizula bidea. Zure bizitzari buruzko pelikula bat egin nahi dut, baina pelikulak ez du kontatuko jaiotzatik orainera arteko guztia. Aukeratu behar duzu zure bizitzako etapa zehatz bat, eta hortan oinarrituta egingo dut pelikula. Zein etapa aukeratuko zenuken? Beraz hortxe bi galderak eta Inigok oso ondo esan duen bezala. Daukezo, erotutea, bat, bi edo bi. Abilak? Oso ondo, zoragarri. Tope. Oixe. Vale. Hileta, iruditzen zait, iteitugula drama batzuk. Drama bada, efectivamente. Bai. Baina zait, bate gustatzen, azteko tanatoioko fase hori, eta gero entierroa nola dan. Oso momentu gogarra da, badakigu norbait gure aldetik galduko deula. Baina iruditzen zait, omenaldi politiko bat itia badaola. Norbeak dazkan guston arabera, edo ez dakit, musika, dantzakin, beste erabatea agurresatia balegokela. Eta bai, nik, tokatu izan zait, igual maite deun norbait despeditu behar izatea, eta aurten mintzat, gure kintako mutil bat juntziz egun, eta omenaldi oso berezi egin genion, beha surfista zan, eta ondartzan elkartu ginean denok, bere oso politi izan zen. Kantu bat kantatu genuen denok, sua piztu genuen, notatxo batzuk erre genitun, eta izan zen oso polita, gaina zeru bat jarri zen, naranja, zan genuen hemendek. Torri da, eta izan zen oso berezia, eta gero askotan Elizan nola iteian entiarrok eta pixkat itezait bastante korraz izatiaz gain, azpergarri eta nik mintzaten nuke nahiko nire ikita hori. Bat ere terapeutiko ez direnak, ez? Hori da. Dolurako bide asko daude. Hori da. Dolua iuna barrean ederragoa da askoz lau pareten artean giro tristean baino, eta bai. Dolua dolu izango da. Bai. Orduan pasaingo da, baina, balimakazu bintzat, gaina
tramite bada, bai tanatoioko momentu hori, gero entierroa, nintzako ite zait, oso luzia, eta gero datoztin egunak, jamateu, pues, ez aztu itala, baina mateu egun baten... Bai, utxune handia sortzen dela gero. Tanatoio no entierroan, eta gero dao, benetako bizitza eta egunerokotasuna bizkatorri aurreiteko. Zaila supergogorra, baina bueno, bizitzan parte, eta nik uste konstiente izan berdeulare bai. Eta bigarrena, pelikula bat, ostra, nik uste oso klaro dekatela. Osea, bizitzako parte bat aukeratu berkoa, nun nik uste Bartzelona junitzanetik, pandemiek harrapauzianeko hori, eta honet torritako fase hori. Osea, azkenen, pues, 4 urte hartuko nitun. Bai izan dialako nire urte gogorrenak, berezinak, eman dizkitenak gauza asko, kendu dizkitenak baita. Baino, bai, horren ingurun pelikula bat inberko banun parte hori aukeratu nuke. Bai. Oso ondo. Irudiaren oso zale eta irudiaren profesional, irudiaren inguruan begia jartzen duen pertsona horietakoa, galdera ez dugu egiten normalean, baina pelikula hori nor gidatuko luken, nor zuzenduko luken bururandako eukiko zenuke? Bai, osea, ni oso presente hongo nintzen, obviamente nire historia bat kontatu behar badu, baina nik uste badagoela pertsona bat zuzendari bezala pila gustatzen zaitena, Albert Moya da, Kataluniako zuzendari bat, Nueva Yorken nintzun bere ikasketak eta hola, eta da pila bat jarraitzeten zuzendari bat, eta dakatena oso presente, nire inspirazio iturri eta laniteako garaien. Bai. Zaila da batzutan, zu bezalako sortzaile bat definitzea, sortzaile visual bezala defini zintzakegu, baina kasu argazkilari bezala ere bai, ez hori bazara. Nondik nora argazkilaritza, zergatik sortzen da bideo hori, zergatik sortzen duzu bideo hori? Bai, argazkilaritzanik oso gaztetatik ja sentitu nun lotura bat, batxillerra joan aurretik jasen itzan osabak zakan reflexoitako batekin saltxan, eta beti kentzen kentzen joan kamara, hartzen ditun lagunak, eramaten ditun mendira, da jarri la erropa hau, tal. Iker gaztea da baino, akaso enbestez, reflexura analogikoa zen o digitala zen? Digitalakin hasi. Digitala zen, ja? Digitalakin hasi nintzen, bai. Eta hor batxillerren, ja, klaronekan pixkat hortik nahi nula bideain, eta ikasketak initun Donostiko Jubasfot eskolan, diala 2 urte, eta ikutu genitun pixkat argazkilaritzan alor desberdinak, eta hor ja lehen aldiz izan nun kontaktua bai analogikoakin, momentu hortan esaten nula, hau zertako, nioain laboratorio baten argi gorriakin ez dut ulertzen ez zer. Eta momentu hortan guatzen naiz, ez ziala bate gustatu. Eta gaina zan garai bat, ze kamera objektibo digitalen plan handina lortzia genekan, kalidade hobia eukitzeko. Megapixel gehiago, nitidez zorroztasun handiagoa, hori zen joera. Dena, momentu hortan, ze kamera erosteten, eta bigarren urten ja junkal, eukin un irakasle batek erakutsi zigula pixkat fotografia kontzeptuala, eta bai, sartu zigun ja argazkilaritzak etzula zertan, kamera batekin izan behar. Eta, mugikorrak erabiltzea ariketa bat intzigun, mugikorrak erabiltzean ariketa bat, eta hortik ja izan zen, esan nula, ostra. Eta analogikoakin bazeun zerbait, ja sentitzen nuna, konexioa edo esaten nuen, bengo tekstura hauek eta grano hau eta bazeon hori. Eta gero hori bukatu osten Bartzelona junitzan, eta innun master bat modako argazkilaritzana, eta ja bai ikusten nuen, nire ingurun eta gustatzen zitezkien argazkilarik analogikoa asko erabiltze zuela. Eta, goatzen ez gaina, lehen analogiko kamera erosin nula, Walapopetik, eta junitzan Andre baten da, eta, hau oparitu ingoizut, porque es que ya, oparitu ez, merke dakat, es que ya no se usan, y esto ya no, eta ni pentsatzen, eta orduan ikusten nuen baita Bartzelonan, bastanteko, duela 6 urte ja, zeudela argazkilari asko, analogikon botatzen dana. Eta orduan hasi nintzen, kamera ezberdina probatzen daula, baino, bai, eta argazkilaritza pixka aspalditik, ja... Orain txere nintzen pentsatzen, zalantza bat, eta ustetik errek argituko didala. Gu hemen baditugu kamera analogiko batzuk, kamera analogikoarekin ibiltzen diren kideak ere bai, Manol González Gurrutxagandi da bil tartean.
kamera analogikoak ez dira ekoizten gaur egun, ezta? Edo hasi dira egiten kamera analogiko berriak. Ba, ez dakit. Usted markan bat Ari dela? badaola. Ez dakit. Igual, Imanol entzuten ari da zaigu, jakiten duen erantzuten. Hori da, Leica esango nuke. Leica analogikoak egiten ari da? Usted baiet. Aha. Usted baiet, baina igual ez nao oso seguru, Bagizu honek zer ikusten digun, altxor bat, bere hortan, objektu bat ezin dela altxorra izan, erabilerak ematen diola altxor izana, ze pentsatzaren egin zan, emakume horrek etzekin altxor bat zuenik, eta ez, joalago betik saldu nahi zuen etzuelako erabiltzen, eta zuretzat altxor bat zen, baina, egia da, ez baduzu erabiltzen, ez dela altxor bat. Eta orduan erabilerak ematen diola hori, eta hori izan daiteke, bai kamera batekin, baina baita liburu batekin, soineko batekin, edo artelan batekin. Oda, erabilerak ematen diola. Bera, Kodak Super 8 kamera bidali du Imanolek, baina bideo kamera bat izango da, beraz ez zaigu entzuten ari, ez? Claro, kamera analogikoak bideokoak. Claro, baita. Ni argazki kamarekin ari nintzen, ja. baina, ostras, Super 8ak fabrikatzen ari dira, berriak. Ari dira, haure, marka. Bai, eta egon da norbait egiten, bai? Eta oso agerikoa da komentario, baina zenbat jendek botako zituen kamera askionak. Pila bat. Bota. Gaur egun dirua balioko luketenak, baina batez ere gaur egun artea egiteko lanabes liratekenak. Jo, ni joala argazkik iten urte askota analogikoakin baita, eta duela hilabete osabak eskaini zian, erakutsi zian, Aitona zanan kamera zar bat analogikoa Argentinan erosi zutena, eta zan nion, osaba, kamera hau? Bai, mentxe do, karretek eta dana zazkan, eta zan nion, ostra, nahi karri hau, dakatena baino bia da. Neurtzeko argi, manejua, dakaten kamera baino bia zan, eta baina honekin, kamera berri batekin, ume txiki bat dezela, oso pozik ez zaten dut. Baina arte eta, bai, hortxe zeon, hau zartzen. Bai. Baina bai, egia da nik kamerakin naizela bat jarria, Zera teknologia zalea. Hori da. Teknologia zalea baino, enaiz oso, enao ze kamera teatzeituenan behira, honek hau daka ez. Nik abidez lan iteten kamera digitalak 8 urte eukiko ditu. Eta horrekin lan aitet, guztuan hau, eta ez nahi zaioten behiratzen objektibo hau edo kamera honek ez dakitze sensore atera du, ez dit gehiagin importa. Esan duten bezala, mobilakin argazki asko ditut eta beste herramienta bada, gaur egun nire lanen. Erramintak beraz ezagutzen ari gara, baina zure argazkilaritzagatik edo zure joeretatik galdetu nahi nizun, zure inguruan irakurtzerakoan asko agertzen den kontzeptua, eta uste zure hautan inoiz ere entzungo genuela, da argazkilaritza poetikoa edo poesia bisualaren kontzeptu hori. Ez dakit zenbateraino den hau zurea edo den gehiago kazetariok sortu dugun zerbait, baina ez dakit zure argazkilaritza hortik, poetikatik edo ulertzen duzun edo zuk nula ulertzen duzun. Bai, nik argazkilaritza ikustet nik hitzetan edo beste erabatea kontatzia ez dakaten erraminta badala. Orduan, bai ikustet argazki ikiteako garaien edo nire argazkilaritza estilon badaola zerbait, igual kontatzeuna edo nire eta zerbait esateuna. Eta bai, poesia visual hortan, pixkat izan zen berpiztu inunen jarri ziren etiketa hori, eta hori bai izan zen, ze nire lehen proiektu izan zen audiovisualakin hasi nintzenak harremana ukitzen, beti gustatu izan zait, eta banekan hor jakin mina o kuriosiade hori izateken, mugimendua, musika, ritmok, argazkiak ez dakana, eta hor jarri ziren, poesia visuala, eta pixkat horrekin gelditu zitzea, baina gero azkenen nik ez dakit, nik argazki kiteitut gustatzen zaizkiten gauzak, ikuste ditutenak, begila jute zaitenak, edo zerbait kontatzeko dakaten behar hori, irudira eman da. Aipatu zuen proiektu hori okerrez banaiz, berpiztu da. Hori da. Hori izan zen pixkat, bide bat zabaldu zuen proiektua edo ez? Bai, hori izan zen, Barcelonako azken urten idatzi nuen proiektua, eta oain 4 urte izango dira ja hori publikatu zala. Nik bere momentunez nion eman, bide asko, ze harrapatu zian epoka zail baten, eta ikustet baita Barcelonako azken urte hortan idatzi nuna zala momentu hortan zeon ikerrek barruntzekan zerbait kanporatzeko modua. Eta pandemia medio pixkat izan zen puntu bat nik Barcelona utzi berri izan nuna. Eta rodajia eta dana izan zen Euskal Herrin, hemen sortu zen proiektu bat izan zen. Naiz eta Barcelonako ekipoa etorri zen, lagunak eta elkarrekin lana indako jendia. Eta bai izan zen lehen proiektua nakana superklaru zer nahi nun eta nola sortu nahi nun.
eta bueno, 4 urte pasadia eta bai izan da personalki niretzako proiektuik garrantzitsuena eta profesionalki baita bueno, pixkat beti argazkilaritza indeten hontan salto bat edo beste parte bat erakustezuna. Igual pixkat lotura badakaela estilo aldetik, baina ja pues hori bideogintzan sartu nintzen eta inun proiektu bat zuzendari bezala. Menari ginen zure Instagram kontua erakusten, Instagram ez, streaming bitartez jarraitzen gaituzten hoientzat, baina ez da zure argazkilaritza hitzetan jarri barko bagenu, ze kontzeptu uste duzu daudela oso presente? Esan genezake argazkilaritza oso personala dela, baina era berean pertsonek ere pixu desente dutela, normalean botatzen dituzun argazki horietan. Bai, osea, pertsonai garrantzi handia emate jot, eta nik uste bai Bartzelona julitzara modako argazkilaritza master horitea, ze azkenen moda erropak beti modelokin da osea, argazki iteia, eta iruditzen zait gauza, bueno, ez dakit gehiago, baino pertsona bat jartziakin ja beste zerbait kontatzia dakazula argazki hortan. Eta txikitatik, osea, argazkilaritzan hasi nintzanetik gehiena gustatzen zitzaidana bai izan lagunak hartu, itsasora mendira eraman, hor jarri, eta bizkat horrekin konposatzen hastia. Bata dator ustekabean, itxaso barea aldatu egin da, itxi begiak harin joango da. Garrasi proiektu horren inguruan ari ginen, Bartzelonan idatzi, gero hemen gertatu, lantalde handiko ona, zu bizitza aldaketa sakonetan, eta akaso bezalako bizitza enbatetan ere murgilduta. Nola aldatu zen proiektua? Nola aldatu da proiektua? Paperean idatzi eta gertatu zen bitartze horretan. Zuzen dingo izut, Garrasi atera zan gero, berpiztu zan. Barkatu, berpizturekin ari ginen, bai. Baina, bueno, berpiztutik... Garrasi urtarrien estrenatu zenuen. Hori da. Bai, iritsiko gara Garrasira. Berpizturekin ari nintzen. Hori da, berpiztu... Bueno, berpiztutik sortu zen Garrasi, eta... Zeon proiektu bat, ni eneolako momentu hortan konektatuta, nola baita esan da, ikusten nula hor, eta ematezian pixkat ez apurua, ze publikatu zen, hortzeon, baina nik ikusten nun zola zerbait nire muitzezian abarrutik, ze zan, Bartzelonako azken urte hortan ikerrek idatzitako zerbait. Eta gauz batzuk badaude potentek eta pixkat gogorrak iteza eskitenak. Baina ikusten nun bazeola proiektua ondoin da, eta nekala hor, lan guzti hori. Gehien bat, enilona eman, ez dakit, proiektzio edo erakusteko modu bat hartuzun parte hartuzun jende guztiai, eta gelitu zala Instagrameko post soil baten, eta, bueno, revista baten publikatu zen, behaiek publikatzen zituenak hastian 2 bideok, Vimeo plataforma bitartez, aldizkariak izenazun Bound Magazine, eta publikatu zen da hori dena baino, ez nunin instalazio moduko bat, edo proiektzio batzuk eta hortxe zeon. Eta, bueno, berpiztutik Garrasi proiektua sortu zen. Azkenen nik berpiztuako bai Garrasi asko grabatzen ditun. Bai, ispilura Garrasi iten, Urazpiko mobide bat bai zeon baita. Eta, bueno, personalki nien egon ondo, bueltatu nintzen Bartzelonatik antsietate pila batekin. Eta... Bai, netzako eskape moduko bat zan, itxasoa jun eta Urazpin Garrasi itia. Eta nekan hori idatzita, Urazpin Garrasi, itxasua, Garrasi jabota uretan gelditu, Garrasi jabea nun gelditzean ez. Eta bazan netzako ustuketa bat eta lasaitzeziana momentu hortan. Ze hori izan zian urte gogorrak eta, bueno. Eta proiektu horrekin, Azpeitiko Dinamon aurkeztu nintzen beka batea, sormen proiektutako bekara, eta eman ziaten. Eta, bueno, horrazin izan proiektu hortan lanen. Eta bizkatola, lotura ematen, berpiztu Garrasi jakin hain naiz berpizten, eta pixkat hortan txenabil, bai. Lotura horretan beraz, proiektu batetik bestera, Garrasi
oso zehatza da, bere izenburuan, ez? Badago oihu egitetik, baina ez da egite, jendeak zer topatzen du Garrasi, nolakoa da esperientzia hori? Bai, bira, Garrasi ja hasi zan, nire asmoa da futuro baten erakusketa bat sortzia, baina pieza bisualaz gain, abendu bukaeran urtarrilean inun esperientzia moduko bat, nahi nuna jendia gonbidatu Garrasi egitera, literalki. Bai, total. Eta esaten nun, nolain, jendia nola gonbidatu Garrasi ez? Azkenen iruditzen zait gauza horren komun bat, baina ez da nahiten. Eta egon nintzen, Dejavuko kide da Ainara Gurrutxagakin lanen, audiokide bat sortu genuen, Dinamon bertan, soinuan ere daude sala pezera moduko insonorizatuta dauden gelak, eta hor sortu genuen pasaje bat, audiogida baten bitartez, zaindu genuen, eta landu genuen pila goxotasun hori, argia, intimidadea, eta eramatez zizun kubo batean, kubo horizon proiektatuta, Jokin Guridi proiektzio artista bizualak indako kubo bat, nun zeon itxasua, eta itxaso hortan sartzen zinaren itxasua itezan txuri jarri, eta itezen nun Garrasi. Nahi bat zenun. Inungo obligazio gabe, eta ateratze bazitzaizun bakarrik. Osan, jolas moduko bat, esperimentu txiki bat, eta izan zan oso kuriosua zenik, nire ahotsak indako audiogida bat zan. Azieran enean oso seguru, baina esan zen, zuk izan berdezu. Ainarak esatezian, hau zuria da, zure barrutik datoen zerbait, zuk indako audiogida bat izan berdu. Eta nola, hasieran familikook eta lagunak gonbidatu nahi nitun, bazan kasko jasteziz duen momentu hortan. Ja, pixkatun kitzeziala. Eta sorpresera eman nun. Izan zan oso proiektu berezia, 2 egun egon ginean Dinamon. Bigarrengo eguna irikia jarri nun, hori saretan, Instagramen eta hola, jeniak probatu nahizunak etortzeko. Eta pasazian, 30-40 pertsona esperientzia hortatik, ez dela asko, baina pasatako iladanak, aterazian oso unkituta, eta nik, flipatu nun nola, oze behar dakaon, pixkat, barruko hori askatzeko. Arri batekin baita zeon lotura bat, nik hori okondartzen hartutako arri bat, zala, pixkat, bide guztin laguntze zizuna, Garrasi jaiteko momentun baita, eta gero, genegama, pixkat, ura, Romero eta gatzakin arri hori garbitualizateko, sobretxo bat, pixkat landuta eta sortuta eremu ezberdina Garrasi eta gero zeon deskansako beste toki bat bezala. Eta, zan 20 minututxoko esperientzi bat, Eta oso, netzako bai izan zan, pixkat, potentia eta ikustiak gertuko jendia nola etorri zan da, zekien zertzan, Garrasi hau ez da arri bat, bialdu nien gonbidapenen, pentsatzen duen argazki batzuk ikusiko zituela, eta derrebente juntzian, nik iten iken arrera, baina gero Ainara Gurrutxagak ematez izkilen audiok, eta ni neon esperientzingo inungo momentun. Bakoitzak itezun bakarrik viaje guztia. Pauta batzun bidez, oain atetxo ontatik pasa, oain dago harri hau, eta hola. Eta hori Aitona Monak, izeba, lagunak, ikustia. Karo, horreztet esan, baina kubo barrun nik jarri nun kamera bat grabatzen, mikrofonoakin. Orduan, zeon lurren ekix bat, eta jendiak hartzezan ekix horren gainen, eta hori, atatze bat zitzaien Garrasite zuen. Eta gero nik hori dana dokumentatuta dakat. Orduan, ja ikustet nola sartzezian kuboa Garrasi baino lehenuotik, eta zenbat jendek iteun Garrasi, eta nola, bada oso potentia da ikustezu momentu hortan, nola daun pertsona hori, eta nik momentu neznakin Garrasite zuen oez, ikusten ditun esperientzia bukatu eta gero nola ateatzezian ere gana, eta asko ateatzean oso unkituta batzuk negarrez, santzien kontuatu naiz ez dakitela Garrasiten, ze beharrezkoa, eta gelitu nintzen, oso beteta, eta pozik indako lanakin. Oandikan, ez dioteman horri buelta bat edo erakusteko aukerik ez dut euki, ze hortik nahi nun gero sarkazki atera, kapturak edo soinua baita mikrofonatik ateratako Garrasi ezberdinak, hortzen, baino bai izan zen proiektuela berezi bat eta lanen nabilena hortan. Hori galetu behar nizun, ark sortu zuenetik beste zerbait sortuko ote den, eta pixkat proiektuak kateatzen jarraituko ote duzun, badirudi baietz, iritsiko dela momenturen batean, baina instalazioa edo, ez da egite, konsumitzaile esperientzia artistiko hau nola bait, errepikatzeko asmoa duzu, beste toki batutera eramateko asmoa dago, ez da erreixa nola dago hori? Printzipioz ez. Printzipioz egun baten izango zen gauza zen, baina esan genuen, montatu deudana, ja esperientzia inda da ontako, zergatik ez du gusten Dinamon beste egun bat, eta esperimentu hau jartze dugu martxan irikia. Eta bi egun horiek egon da gero jendeak idatzi zian,
Esanaz, inberdezu gehiago, esan die, hola eta hola, izan dela oso guaia, nahiko nuke probatu, jakin gabe zertzan, barrun pasatze zana, ez? Eta, ahozako hortan, jendeak esan zian, eta batzuk baino gehiago esan die, berriz inaiko nuke bizi duenak ebai, gunitzak guztua esperientzira eta garrasin bat bota hola. Eta, bai, ordakat, niretzako nik uste hor sortu zen hori eta momentu hortan biogun horietako hori hor gelditu dela. Igual, egun baten berriz jartze dugu martxan dispositibo hori. Baina ez dakit, niretzako perez egun baten zan eta familiarra eta lagunai. Ingo ninen, instalazio hau, esperientzitxo hau. Eta ez dakit, hortxe nabil. She's pulling me through. Ari zaizkigu, goizeko 11 hurbiltzen eta oraindik gauza askotaz hitz egingo genuke Iker Gozategirekin, baina uste dut bigarren kafe baterako tartea hartuko dugula. Oraintxe azken minutoetan erakutsi digun, ez dakit, elkarlotutako proiektuen 3. kolpe hori heltzen den momentuan, baina Merina Grisekin egindako azken lanaren inguruan ere galdetu nahi dizugu, entzun gabiltza disko puska hori, eta Merina Grisen azken lanaren, esparru bisual horretan aritu zara lanean, konta diguzu, bestelako esperientzia bada. Orain arte kontatu diguzun, sorkuntza fotografiko, instalazio ikusentzunezko, akaso ikusentzunezkoetatik gertuago egon dena, baina nolako izan da? Bai, niretzako oso aberazgarria. Zan lehen aldi ziten una lan beste norbaitentzat, audiovisualen esparrun. Eta, Paskalek, Merina Griseko Paskalek idatzi ziten Instagrametik, gelditzeko eta kafe bat hartzeko, eta zitun pentsatu nuen argazki batzuk nahiko ditu edo, ze kontatzeien, eta pixkat bilera hortan kontatu zian zebiltzala uniberso visual hau sortu nahien diskak zuloa izen hau hortan, eta bereiztu zituela 6 zulotan, eta ikusi zutela nire proiektua berpiztu, eta zekatela oso presente. Eta formagatik eta behaiek buruntzekan idea horregatik asko enkajatzen zula pixkat inun proiektu horrekin, eta proposatu zien zuzenduko nituen 6 zuloien bisualak. Horietako batzuk ikusi ditugu, eta batzuk ikustek edo, Botata daude, 6 daude dagoeneko? 6 daude, diskoa bota zuenen, behaiek ito zituen YouTubera danak jarraian. Normalen, berez ez daka lotura zuzena kantuekin, nola 6 zulo dian, eta diskan ez tekitzen bat kantu dian, 10. Orduan batzuk daka zulo batetik gehiago, bestetik gutxillo, baina lotura emate jo zulo batzukin, kantan hasirakin. Orduan batzuk badibidez mejor jarri zuten kantak, zan arrakala, etortu zaituan visualki arraian, pezeran asuntotxo, pezera bat lertzea dela, eta arraiak hori lotzetute mejor kantakin. Zabeti zuzena sentitzen duguna. Izango izu behar bada. Labur, azkeneko galdera bezala, baina uste erronka dela, Merina Gris bezalako talde batek baduelako dagoeneko bere irudi nortasun bat atzetik badatorrena, eta aldiz eskatzen dizu, proiektu berri hau, disko hau, kontzeptu hau, sortu, baina hor badago sortu, baina eraberean badago nortasun bat, eta hor nolabait norbera eta eskean datorren sortzaile horren arteko uztartze hori egitea, Iker? Bai, nik proposamen hau intzienen diskoa pasazien eta pixkat irakurri nituen zulo bakoitzaren nola zen, eta nik konektatu nun diskakin eta proiektuakin, eta hasieratik izan egin bai, eta inun pixkat visualki botaka moduko bat, eta hor presentatu nien dosier bat, eta ingenitu nola bileratxo batzuk, zulo bakoitzan nola imaginatze genuen. Eta, nik adibidez lanaitako garaien, bada marka bat, bada musika talde bat, saiatzen naiz pixkat neretik ematen. Eta portatzen, nire ikuspegia, o nahi etortzez eskiten ideak, o nire imaginario hori. Orduan, ez bali bada zerbait oso, ez dakit nola esan, baina ez dana ezer berezikiko, ez dakit, adibidez, etortze zait, publizidade utxen, ez? Berbai oso baso batei, hola, perfektu ikusteko hor, ez dago aukerik zure zeilua, o zure, ez dakit, identitate ez dakit, baina... Estiloa edo, Estiloa markatzeko, baina holako proiektutan, o marka baten edo... Espazio asko dago, ez? Hori, eta saiatzen naiz pixkat nire tokia ematen.
eta nik ustete bai askotan kontaktatzeiela ikusteuelako estilo bat, o laniteko modu bat, igual konektatzeiela behaien musikakin, edo behaien markakin, edo dana dalakoa. Iker Gozategi agurtu bartzaitugu, plazar bat izan da, uste dut bigarren kafe hori ere hartuko dugula, eta etorri bueltan, eta jarraituko dugu zurekin lasai asko izketan, eta ordurako, akaso, deskubrituko dugu, ea analogikoak fabrikatzen ari den inor, edo analogiko zarrak lortzea gauza hobea den oraindik ere. Zaindu asko eta laizter arte. Pandemiarekin batera sortu zuten etxetik, etxe bat, bi etxe eta hirugarren etxe bat hortik A3 Bandas izena. Sortu zenetik gaur egun denera eraldatzen joan den espazioa, baina finean musika eta honen inguruan diharduten sektoreko pieza orori ahotsa ematen dion podcasta da A3 Bandas. Iñaki Beruete Garzia eta Aitor Carrasco Lasa ditu gidari, saioaren hegalbiak, baina gaur lekuz aldatu ditugu bigarren kafean. 5. urteurrenaren ospakizuna datorkiela itzaki hartuta gonbidatu ditugu bigarren kafera. Ongi etorri bikote? Mila esker. Bueno, pandemia gauza txarrak ekarri zituen, onak ere konturatu gara denborarekin batzuk ekarri zituela, edo behintzat, bueno, gure bizimodu honetan gauza batzuetarako tartea mantzigura eta zuei ontarako, A3 Banda sortzeko. Hoi da. Bai, justo pandemia erdin hasi ginen Aitor Tabiok hitz egiten, eta talde baten jotzen genuen, eta beti gomendatzen dituen abesti batzuk, eta esan genuen, gure pelmada emateko beste baliabide bat aurkitu genuen, izan zen YouTubera igotzea podcast batzuk, eta gero ja lortu genuen iVoxen eta Spotifyen bideratzea podcast horiek, eta gonbidatu batzuk lortzea, eta orduan, hortikan ja 5 urte pasadie, eta hementxe gare. Datu estadistikoi begira, pandemian jaio ziren edukietatik bizi asko ez biziraungo, alde hortatik, txalotzekoa da, edo ospatzekoa da, ez? Zuek orduan sortu, baina gerora indarra mantendu duzuela. Bai, eta, esango nuke Iñaki esan duen bezala, pixkat hori da, Iñakik eta ni asko hitz egiten dugu musikaz, asko, kontzertu askotara juten geha, eta pixkat izan zen trasladatzea guk, askotan WhatsAppen gure konversazioak ikusten hori metizue, peñazoa diez, askotan die begira talde hau, edo zuzeneko hau, orduan, pixkat hori, jendeari, jendeak entzun dezan aukera, eta pixka bat hori izan zen, eta horre euki denun YouTubeko etapa horretan, A3 Bandas hasiera izena ere, burutu zitzaigun, beti ginen gu, eta beste gonbidatu bat, eta gonbidatuak esaten zigun bere bizitzako 3 talde edo artista, garrantzia zeukana, eta horren harira izan zen pixkat izena. Eta gero, pixkat kamarak utzi, eta pixkat ordenagailuarekin eta zinen, eta irratian ibili izan gera, Iñaki eta biok Kakainzona irratian hasi ginen, Urretxu Zumarrako gaztetxeko irrati librean, eta, pixka bat podcast formatura nik uste, hoberen sentitzen ginena biok ez kamaraz aratago edo. Eta, pixka mikrofonaren aurrean. Kakaintzona irratia aipatzen duzuenean, bigarren kafeko entzule finenetako baten izena datorkigu eta Gorka Santestoarena da. Bai, nik 2 urtez, berekin ere egin programa bat, beti esan dugu ere referentea izan dela eta beti pikatzen digula gauzak jarraitzen egitea, eta pixka bat hortik hasi ginen eta
nik esan, igual ere Iñaki esan dezake, baina nik uste hortik hasi zala irratiaren grina, edo seguraski proiektu hau ez genuen egingo orain dela 16 urte, ikastolatik aste kulturala edo zegon, eta horien artean erakutsi ziguten irratia, eta pixka bat hasi ginen Kirola, Formula 1 emititzen, ezakit emititzen, gehiago igual gure juerga kontatzen, de hecho hortik balima de programak grazioso izango, baina seguraski hori izan zen gure grina piztu izan zona. Etzen duten irratiaren bide profesionala lehenengo kolpean aukeratu, musikaren bidea bai zegoen zuenean, eta, musika izan zen azkenean pixkat, irrati iruntze edo eraman zintuen, ez da? Bai, azkenen musika asko entzute dugu, eta nahi genuen plasmaratzea hori, jende jakiteko ze musika hitz genuen, ze musika deskubritze genuen, eta, gutxienez, gure pelmada matea, eta gure jakintasuna bideratzea, eta era, entretenitu baten segitzea gutxienez. Baina programa batzuk gatetzez ezkigu pixka luzek, eta hoi da, kafeteros esaten mago. Eta, Hirugarren kafea behar duzu. Hirugarren, lagarrena gutxienez, baina, ondo dago. Podcastaren formato horrek ere askatasun asko ematen du. Luze doa, plataformak denari usten dio, eta gero entzuleak erabakitzen du, ez? Noraino, nondik nora, golpeka, gauean lokartu eta goizean esnatzeko jarraitzen duen, alde hortatik oso askia da formatua. Bai, gaina, Iñakik esaten duen bezala, independentea gara, eta fluitzen dugu, gonbidatuak ikusten dugu, eta beti esaten dugu, zuki hitz egin nahi dezunera arte, guk galderak egingo ditugu, eta ez daukegu limite bat barruran, gero suposatzen dut ere hemen bezala batzuk gehiago hitz egiten dute, beste batzuk gutxiago, eta beste batzuk asko gehiago enroiatzen dira gauzat esateko, eta beste batzuk motzean asko esaten dizute, eta pixka bat hori izaten da, ez daukegu normalean ordu bete saiatzen gera egiten, baina gonbidatu batzukin 2 ordu eta erdi, pixka bat depende. A3 bandasek hizkuntzaldetik ere askatasun eman dizue batera eta bestera jokatzeko, ezta? Bai, 2 hizkuntzatan egite du, erderaz eta euskeraz. Oraingoz inglesa ez dugu topau. Elkarrizketa da, interesgarri bat topatzen baldin badeu saiatuko ginen, baina, printzipioz gure entzule gehienak hemengo die, eta 2 hizkuntzetan egiten dugu. Horre, aipatu duzu, zuen musika deskubrimentu eta interesetaz eta aritzen zaretela, 2025 helduta, dagoeneko, 2 hilabete egin ditugu, 2 hilabete eta egun pare bat edo 3, zein izan da zuen deskubrimentua, zein da 2025eko A3 bandas definituko lukena. Nahi bat duzue, 2 aukera dauzkagu, bai, bakoitzarena edo bien elkartze puntu horretan dagoen, ez dakit. Ez dakit deskubrimentua, baina ez dakit proiektu interesgarriak badaude, eta adibidez ez dakit deskubrimentua, baina goratzen naiz hasiera batean orain dela urte pare bat elkarrizketatu genitu Merina Gris, eta orain beraien diska berriarekin baita. Eta pixka bat evoluzioa, eta nik ere esaten dut, pixka bat saiatzen gera egiten momentuko argazkia, ez? Bezakit musikalki edo kulturalki dagoena, bai Euskal Herrian eta estatu mailan hainbat ere talde elkarrizketatu ditugu artistak, eta pixka saiatzen gera, nik esango nuke, argazkitxo bat, momentu hortako argazki bat ateratzen, eta urteak pasata, seguraski batzutan programak ez, talde hau ez, eta pixka bat ere evoluzioa, batzuk uzten dute, beste batzuk diskoa ateratzen dute, eta goraka egiten dute, badaude ere talde asko, talde honek agian ez, guk pentsatzen genuen gustatzen zizaigu, baina gero desegin eginda, pixka bat momentuko argazkia nik uste dut egiten dugula, eta pixka bat hori aipatzagatik, oraindik hilabete asko falta ira, eta igual eman daiteke horrelako artista edo iskoren bat, asko, izan daitela zerbait guaia. Horre deskubrimendu aipatzen dugunean, batzutan, Iñaki, aritu gaitezke hitz egiten, duela oso gutxi sortu den proiektu batetaz, baina beste askotan, ez, musikaren itsaso zabal horretan, izan daiteke urteak daramatzan proiektu bat, baina zure belarritara inoiz iritsi ezena eta batean bum egiten dizuna buruan, ez? Bai, hori askotan gertatzea, izan ere, ni adibidez gitarra jotzen hasi nintzen, Iron Maidenekin adibidez, eta ni jaio baino 20 urte leno sortu ziren. Eta adibidez, urtarrien ezagututako talde bat, ez ezagututakoa, ezagutzen nola, baina oain eman dio dela, bombo pixka gehiago dut taldea da. Dut taldea? Dut. Dut, D-U-T.
eta horiek adibidez, entzun da dauzket, eta, gero, beste talde batek hartzen baldin badu, atatzen baldin badu, diska berri bat, eta urte daramatzara estenatokia igo gabe eta hola, eta baita beste enfoke bat emate jozu, beste, bere bizitza ezautzezu, eta igual ezautzen zen talde bat, urte daramatzala, bideratzen. Momentua, ez? Nik esango nuke hori ere badala, ez? Etapako bizitzan bezala, esan dezun bezala, iristen zaizkigu gauza batzuk, edo, pelikulekin eta gauza guztiekin gertatzen den bezala, ez? 18 urterekin pelikula bat ikusi, eta gero 30 revisionatu edo hori, segura aski ez da izango berdina, eta nik uste honekin ere gertatzen da, ez? Talde bat hasiera batean asko ez dizula esaten, baina gero entzuten zoazenean gehiago gustatzen zaizu, eta nik beti esaten dut, talde horiek, da askotan merezi ditutena, ez? Entzunaldi bat baino gehiago behar direlako ere harrapatzeko eta gauzak bereizteko. Garai batean uste dut esaten zela, nik oraindik mantentzen dut, jarraitzen dut pentsatzen, taldeen arrakastaren ezaugarri nagusia iraunkortasuna dela. Talde batek egon eta lortzen duenean bapatean espazio bat, ohikoa ez zitzaiona, talde horrek badura ja sendotasun bat, eta badura batez ere, amore eman ez izanaren indar hori, ez? Gaur egun hori ez da inbeste gertatzen. Arrakasta askotan badirudi edo golpetik lortzen dela, edo gerora ja ezin duela heldu, ez? Baina badaude horrez, urte askoren poderioz mantendu diren taldeak, eta badago horazpian zerbait oinarri horietan indarra edo garrantzia handia ematen dien, ez? Bai, nik esango nuke asko aldatu ala mundua bezala, eta askotan hitz egin izan dugu, ez? Bere garaian igual, zegoela hor pauso egiten zanak, eta gaztetxeak, areto txikiak, ez? Gaur egun pixka bat ematen du, zerotik eunera goazela, ez? Justo fenomeno musikal bat edo komentatu, 2008an, Alcalá Norte talde madrildarra, bere La Vida Cañón abestiarekin, ez? Pixka bat izan zen zerotik eunera, eta toki guztitan ateratzen zana, aldizkari guztietan, ez? Eta fenomenoan ikuste 2008ko estatu mailan musikalki esango nuke nahiko fenomenoa handia izan zela, nik aspaldi ez nola horrelako zerbait entzun edo zagutzen, entzun ditunen abestiak handik hilabete batera edo, disko batera eta handik hilabete batera pixka bat hasi izan hype guzti hori. Eta bai, ezakit esan dezuna, nik uste gaur egun kasi zerotik eunera, ez, sare sozialak, eta asko aldatu ere, taldeak ere gaur egun 360, esaten dana, ez, 360 hori, egin bardezu komunikazioa, manaierra, tekniko lanak, pixkat guztia. Aizue, proiektu horiek deskubritzen jarraitzeko eta pixkate sakontasun horietan murgildu alizateko, A3 banda zentzuten jarraitzeko aukera badu, eta atzera begira jartzeko entzuleak, baina guk aurrera begira jarri behar dugu, ze bizpairu astetan, martxoaren 22an, ospatuko duzue, 5. urte hurren hori pixka bat beranduago iritsiko zen berez, baina data hori bilatu duzue, nolabait, ospakizun hortarako. Bai, justo aste santuk tokatzen die gure urte hurren horretan, eta pixka bat hilabete bat lehenago egin dugu, eta, pixka bat inakitan ikitzen genuen, eta nahi genitun hainbat gauza egin 5 urte hauetatik, eta, usteet azaroan, hemen ere ezagunaren Imanol González Gurrutxagak Zine Klub, Kulturzast, eta hirurak batera egin genuen aurkezpena, bere kortoaren aurkezpena, bertan hitz egin genuen, ikusi genuen, eta gero, pixka bat egin ditugu 5. urte hurreneko kamiseta batzuk baita ere, lagunak eta pixkak jendeak, gertuko jendeak, eskertu dizkigunak. Eta gero hori, martxoak 22an, Urretxu Zumarrako gaztetxean, 2 talderen kontzertu antolatu ditugu, Nabasi eta Kaskezur, eta, pixka bat, hori izango da, ezagite urtean zehar gehiago animatuko garen, azkenean ere, honek ere denbora bat eskaini behartzaio, gauzak egin behar dira, eta bakoitza bere lana eta bere bizitzauke, orduan, printzipioz hori egingo dugu, eta, gonbidatzen dugu, festa horretan, edo gurekin ondo pasatu nahi izana, eta musikaz gozatzea nahi dona etorri, antxe izango gehala. Printzipioz hori, gutxi balitz bezala. Printzipioz, ez, kontzertuak, eta kamisetak, eta, izu,
Nahikoa plan polita da, bere hortan. Bai, eta Nabasitak Askezur izango dira kontzertuak, beraz, horre pixkate parrandarako parada emango dizue honek ere. Bai, azkenen, pixkat ospakizun bat da, gure bosgarren urteurrena, eta, festa bat izango da gehien bat. Gero taldeen kontzertua bukauta gero, jarriko dugu, beste musika, batekea, pixkate ingo egu, lasaiago, eta pixkate guk esaten egun bezala nahiko ekleptikoak eta nahiko, esango nuke gaina urteekin, hainbat estilo ere lehen ez genitunak entzuten, pixka bat urtarrian, Bad Bunnyren azkeneko diska gomendatu genuen, eta seguraski hau orain dela 4-5 urte, de hecho gure Gorka Santiesteban lagunak ere santzigun Bad Bunny da, haizu, Gorka evoluzionatu behar da, eta pixka bat ere aukera eman beste soinu batzuei, eta zergatik ez. Eta diskoa temazo bada, Bad Bunnyrena. Diskazo bada. Diskoa temazo bada. Da temazo bat eta besterik ez, bai. Disko tzarra da, bai. Bai, egia esan, nik ere enuen uste inoiz Bad Bunnyren sorkuntza horrela txalotuko nuenik, baina harrapatu nindun gainera antxe Kolombia, Panama giro hauetan, eta antxe tope entregatuta, diskoari, bere film laburrari ere, de tirar más fotos, hemen aipatu izan dugu bigarren kafean baino gehiagotan, oso film labur interesgarria, eta bapatean Bad Bunnyren beste irudi bat ekarri dana burura. Hori da. Bad Bunny kritiko bat, Bad Bunny politiko bat, Bad Bunny, Bai, ez nola espero. Bai, aurriritziengatik, edo akaso, hortik ez digulako lehenago erakutsi ez, baina bai, evoluzio horiek beharrezkoak dira. Bai. Zer du goiurik aurpegian oraintxe. Haure kantutzarra eta diskotzarra. Y seguiremos así hasta que ya no seamos igual, hasta que tú te olvides de mí, hasta que no haya nada que sentir. Ospakizunari dagokionez aipatu dugu zein den plana, martxoaren 22an, guztia Urretxu Zumarraga konderrian gertatuko da, ez? Hor bada espazio neutro bat. Iñaki Urretxurra eta ni Zumarragako. Horregatik. 50-50 daukegu. Sartu lokatzetan Iñaki. Ez. Zurretxuko konderria edo, ez? Bai. Ez sartu lokatzetan. Badaude izen, ez, markatu, hemen proiektu politiko badago herriak kontatzeko. Horrengoz jarraitzaile gutxi dituena. Nik uste dure garaian zerbait horrelako zerbait zerera egiten, ez zon hainbesteko arrakasta eduki. Ez zuen hainbesti izan. Baina, nik esaten dut... Baina, gaztetxea bada pixka bat aipatzen dudan Zurretxuko konderri honen udaletxea. Hor, askotan, Zumarragako gaztetxean, Zumarraga Urretxuko gaztetxean, ez, bada gaztetxea. Nahiko erdian dago, nahiko aguas internacionales. Zubitikan ezkerra, justo. Zurretxu da kontzeptu bat zurea edo horrela deitzen zaio mugimendu honi? Barkai da zue. Etxiontako lagunetaz aritu gara, ez? Imano González Urrutxaga, Lazkaotarra da, naiz eta tolos hartu dugun. Hemen parean dazkagun bi hauek, Zumarraga eta Urretxukoak dira, bakoitza leku batekoa, baina etxiontako laguna den Arrigira eta Irigarai, esan ezineko baterista dena, bada, pixka bat, Zurretxu kontzeptu horren oso defendatzaile. Eta nik horregatik ezagutzen dut, Zurretxu ez dut oraintxe asmatu. Uste dut beste hitzen bat ere badagoela. Bai, ezagit baino, nik nahiko ados Arrirekin, eta ezagit etorkizun, motz batean ezagit, baino, hortan, nahi esan bi udaletxe daude, eta horri guztiarekin daukena, baino, kontzeptu bezala, ez nuke hainbesteko triplea dena, ez, eta, ezagit. Eta administratiboki, egongo da horren kontra dagoenik, baina abantaia desente batzuk ere ematen ditu. Seguro aski bai. Seguro aski bai. Bueno, errexo da, herri handi bat eukitzea, izango ziren 15.000 biztanle más o menos. Baina, bueno. Ze askotan administratiboki bi udaletxekin hitz egin behar da, eta... Bai, ez da errexa bera. Ezkarari hemen hauntzaren gauberdiko ez zula zizketan. Me vuelves a invitar, yo me iba a quedar tranquilo. Baina ipatu nahi nuen pixkate podcastera itzulita, eta aurten ospakizun edo urte hurren honetan zaudeten honetan, baute dagoen aldaketa planik, normalean, A3 bandasen giroa
sendotuta dagoen, egonkortuta dagoen, edo buruan badituzuen, nahi genuke onuntza tira, aruntza egin? Bueno, nik uste jarraitu egun bidea, askotan hori online bidez bakoitzak bere etxean gure estudio txikia ez hau bezala, baina bueno, saiatu gara gure ordenagailua mikroak eta mailak jartzen eta bueno, pixka bat horrekin egiten dugu eta nik esango nuke azken denbora urte honetan bai pixka bat ja hainbat alditan esan dut radio nomada antzekoa ez eta bueno, Euskal Herriko artista edo programa kultura edo kazetariekin edo bueno, saiatzen gara in situ egiten elkarrizketa, bueno, gu kakainzona horretan horrela egiten genuen estudioan, eta desberdina da ez, pantaila baten aurrean, edo hemen bezala aurpegiak ikusiz, eta pixka bat hori ez, saiatzen gure estudio txiki nomada hori jendearen lokaletara eramaten, eta bueno, pixka bat ere elkarrizketak desberdina ira aurrez aurre. Aizue, kakaintzona aipatu duzuela berriro, gogoan dut gaztetxean egon eta komunagatik galdetuta norbaitek esatea, segi irratira eta hangoa erabili. Eta kakaintzonara joan, izen hortik ez da etorriko, ez da? Ostea, hori ezakitela, hori gorkasantiztean galetu beharko diogunen batean. Seguro. Hoy se rompe, desde que sale el sol hasta que se esconde. En el monte, hoy se rompe. Si ando mamá botando humo, dale, ponle. Iñaki Berute García eta Aitor Carrasco Lasa agurtu horretik gogoraraziko dugu berriro martxoaren 22an izango den A3 Bandas podcastaren ospakizun hau, haunditik heldu diozue eta haunditik ospatu nahi izan duzue, berriro leheno Aitorre kontatu du Iñaki, kontatu elkarbanatu entzulekin zein izango den plana, eta planarekin bat egiteko ere zer egin behar duten? Bueno, planekin bat egiteko bertan jun eta bertan... Ez da sarrerarik behar, ez da... Sarrera 8 euro izango, baino bertan. Bertan lortuko da. Eta bueno, aukera, entzuteko egin bat kaskezurretan abasi taldeek eta bueno, bertan izango dugu atxalde gau giro bat oso politxa eta gurekin izango nuke atxalde gehiago giroa baina bueno, gurekin trago bat hartzeko aukeraukiko duzu eta atxaldean hasi hori da, eroia bukatu baina pandemiak ekarri duna hau ere izan da kontzertuak zazpiterritan hasiko direla eta seguro aski orain dela urte batzuk ez genuen, baina bueno, pixka bat geroz eta zaleago bihurtzen ari dira, zarragok ere egiten, beraz, ordutegi ingles, frantses hori ere gustatzen zaigu kontzertuak ikusteko, eta gero bakoitzak egin dezala nahi dezala, afaldu, ez afaldu, eta edo dantza... Ondo dago, nik ondo ikusten ditut arratsaleko kontzertuak, baina pixkat nola beti kontran bizitzea gustatzen zaidan eta nik gaueko kontzertuen aldarrikapena egingo dut, orain modan ez dauden honetan. Aurreko batean jogenon alegiko zinean, Julen, gaueko 10etan, gau giroan, erabat gau giroan, gainera bain neguan, gaueko 10 oso ordu berantierra da, eta izu nire oso sentsazioa emantzidan, nostalgia pixkat igual. Igual nostalgia, berriro horrekin topo egitea. Ze egia da, azken urtetan kontzertu mordo bat eman ditugu, bai postalekin, bai esan ezinekin, da bai beste proiektu batzuekin, nik hainberandu ez da egit jodudan, pandemia ezkeroztik. Bai, horretik nik uste hori aldatu dala, ez? De hecho, azken aldia zuei oinatin ikusi genizuen, eta igande goizeko plan bat izan zen, beraz hori ere... Eguerdiko ordua eta terditan, ez 12 terditan. 12 terditan. Esan ezinekin 12 terditan oinatin. Baina, adibidez, hor alde. Ordutegi honena. Igandearen defendatzaile sutsua naiz. 12 terdiak ondo, atxaldeko 6ak igande batean ere ondo. Ondo. Bai. Baina, 10 baino lehen. Ez que, karo, ni mugitzen naiz asko, garraio publikoan. Eta orduan, klaro, alegira ezin juntza, ja trena, azkeneko trena... Bidegorri dotore asko dago, egon ez etortzeko, Julen, Goiurik ez zuen ezagutzen inor, alegiko kontzertu hortan, oholtza gainean eta oholtza azpian, zegoenik, ura etxera eramateko bueltan. Ez zuen ezagutzen? Atxaldeko zazpitan izan balitz? Lotxagabea isilik egon nahi. Atxaldeko zazpitan ondo, zegero... Kontzertu hartatik etortzeko... Kontzertu hartatik Tolosara abiatu ziren, 4 edo 5 kotxe. Vale. Eta izango zeruen lekua, eta Bidegorri dotore asko ere bai. Eta esan, no? Edo piraua ere bai, hori behera etortzeko. Esaten ari naizena, alegiko adibidea aukenduta. Edo aukendu ni... Bai, zu sartu zara, pertsonalizatu nahi izan duzu eta esan diguzu etzinela alegira postal kolekzionistak ikustera, joan, garraio publikorik etzen nolako bueltatzeko. Aixola gabea, alproja, eta, bueno, isilik ontzaile. Benetan hori pentsatu nula,
Tira, Iñaki Beruete eta Aitor Garrasko lasa benetan, mila esker gaur gure etortzeagatik, martxoak 22an ospatu behar bezala tres bandazen 5. urte urrun hori, Gorka Santestoan ez da ruti biliko kontzertu giro hartan, eskuminak emaizkiozue? Lista pasatu behar dugu, beraz, etorri beharko da, sartu baino lehenago, lista bat egin dugu, egon behar diren pertsona, zera badaki, horre egon behar. Sarrera ordaintze baldin badu, hori da. Gauzat esan gizuete, Gorkak horrekin ez pinu arazorik izaten, kultura mordoa konsumitu eta kultura ordaintzeko arazorik ezin inoiz. Beti prest. Gorka Santestoan gehiago behar ditugu euskal estenan. Ze mainstreametik alternatiboraino ere kontzertuz kontzertu ibiltzen den tipo. Bikote, mila esker, ospatu ondo. Mila esker zuei. Keep calm and Bigarren kafea. Basamortu baten zulo denak, nekezureztatzen dituztenak, ez dira jabetzen, ez dagola denbora nahikoa, ta horren berriz argia piztu da, goxi bat nahiaren isla da, ikudenek badute. Desberdina zen musikaren euskal eszena 2015 urtean. Gehien entzuten genituen abestiak Kenzazpiren Ponikoperus diskokoak ziren, Bendetaren 13 balas zarkitzen ari zitzaigun, eta zaigi honden, ea Boter laneko abesti berriak noiz iritsiko ziren. La Moda taldeak Primavera abestia kaleratu zuen Gorka Orbizurekin, eta guk geu garela lemazain gure bizian abestu genuen. Iker Lauroba musikaria, Zeru Tolesgarria izeneko bakarkako lehen diskoa kaleratzea hartzen. Izaro, Merina Gris eta Idoia Sormendiren proiektuak ez ziren existitu ere egiten. Esan bezala, desberdina zen musikaren euskal eszena 2015 urtean 10 urte pasa dira eta aldaketa horren lekuko izan da musika bulegoa. Musika bulegoak 10. urteurrena ospatu du eta marka berria aurkeztu duela gutxi eta guk aitzaki hori baliatu dugu Iker Durana musika bulegoko gerentearekin hitz egiteko. Egunon, Iker? Kaixo, eguerdion. Asko aldatu da 10 urte hauetan euskal musika eszena? Bai, nik uste baiet, aipatu duzuen bezala, orain dela 10 urte egun erreferenteak diren hainbat musikari eta talde ez genituen. Eta esango nuke baiez, gainera inoiz baino, estiloaren aldetik anitzagoa dela, zalantzarik gabe, eta nola ez ere, generoan ikuspegitik esango nuke azken urte hauetan, zorionez, ere aurrera pausuak eman direla ez, eta baitugula hor lehen lerroan emakumezko gehiago, beharko liratekenak oraindik, badago lan egiteko, baina bai esango nuke alde horretatik ere aldea badagoela, orain dela 10 urteko egoerarekin edo esztenarekin alderatuta.
Ari ginen hemen duela 10 urteko abesti horiek berreskuratzen eta pentsatzen, eta zer entzuten genuen, eta baita, gatibuk hau egin zuen, eta bale, kentzazpik hau, berri txarrakek hau, bueltaka, eta konturatu gara, 2015ean, gehi entzuten genuen gauza gehiena edo, taldeak zirela, eta gaur egun aldiz, bakarlariak gaientzen direla, ez? Lehen esne beltza eta ez dakitze esatek entzuten genuen, eta orain entzuten dugu Olaia Inziarte eta entzuten dugu Olat Salvador, baino taldetik bakarlariko alde hori guri iruditu zaigu edo horrela da? Talde gutxiago eta bakarlari gehiago daude orain? Bueno, nik esan nuke gehiago dagoela, denetarik gehiago dagoela, talde asko daude eta bakarlari bagian gehiago, hori bai. Osa, bakarlari gehiago daudela ere esango nuke, baina taldeak ere, bazken urte hauetan ere talde gazte desente, sortu dira, ez? Hor daukagu Ibikredi, Thatcher, Naparran egia esan, azken urte hauetan, kriston arrobia dute, edo txinmafia, txinmafia desagertu da ez, baina, sortu direla proiektu berri asko, eta taldean ere izan direla, baina bakarlariak ere, zalantzarik gabe, aipatu dituzunak hor daude, eta dirazgarria da. Egin duzu, 10. urteurrena ospatzeko ekitaldi berezi bat, Bilborroken. Gauzak asko aldatuko dira hemendik aurrera, ze ekitaldian aipatu zenuten mugarri izango zela 10. urteurren hau, musika bulego asko aldatuko da orain, edo orain artekoak izaten jarrituko du? Bueno, asmoa aldatzea da, uste dugu, aldatzea da zentsu batzuetan, orain arte gauza asko oso ondo egin dira, eta horiek mantenduko ditugu, nola ez? Baina beste gauza batzuk, uste dugu hobetu daitezkela, eta bereziki, agian hobeto landu daitekela sektorarekiko harremana, hobeto aztertu, zer behar duten, azkenean sektorea nitza da, talde ezberdinak ditugu, ez da guk azkenean sektore guztirako lan egiten dugu, hor daude musikariak, daude musikagileak, dago industria horren atzean dauden eragile guztiak, ez? Booking, management, soinu eta argiteri enpresak, teknikariak, dau zer handi bat, aretoak, nola ez, eta guztiontzako lan egiten saiatzen gara, orduan, uste dugu alde horretatik gertuago sentitu behar gaituztela, hobeto ezagutu behar dugula zeintzu den euren beharrak, eta ditugun baliabideak mugatuak direla, nola ez? Baina gutxien ez ditugun horiek, hobeto bideratzea, eraginkorragoak izatea, beraiek dituzten behar horiei erantzun emateko, eta gero nola ez, ikustea ere, hemen gure herrialdetik kanpo, Euskal Herritik kanpo, musika industrian, ze gertatzen ari den, eta horren arabera, lagundu alba diegu, lagundu. Kontatu diguzu, gauza batzuk aldatuko direla, gauza batzuk indartuko direla, sendotuko direla, eta hiri zalantza sortzen zait, musika bulegoa sariak desagertuko dira edo jarraituko dute? Ez, printzipioz musika bulego sariak jarraituko dute, uste dugu, garren edizioa izango da urtengoa, okerez banago, oso, egonkortua dagoen proiektua da, erantzuna duena, uste dugu nolabait sektorearen ere topaleku bat dela, bertan biltzen direlako, garelako, eta alde horretatik argi daukagu musika bulego sariak jarraitu behar duela izaten musika bulegoaren proiektu esanguratsuenetako bat, ez? Baina, baditu hor, eskuartean, proiektu berriak, eta horietan lan egiten ari gara, uste dugunak ere, izan behar direla musika bulegoaren, referentziazko beste proiektu bat. Daukazute baita ere Basque Music ekimena, Eusko Jaurlaritzako kultura eta hizkuntza politika saiarekin eta Etxepare Euskal Institutoarekin elkarlanean, ez? Euskal musika nazioarteko merkatuetara eramaten duena. Orain arteko bide horretan, ze nolako emaitzak izan ditu proiektu honek? Nik uste dut orokorrean nahiko lan txukuna egin dela, azkenean leku ezberdinetara, Euskal Herriko enpresa eta bereziki musikariei aukera berriak eskaini dizkiegulako,
argi dago, bueno, ezin garela dauden aukera guztietara iritsi, azoka guztietara iritsi, baina bai egin dela nolabaiteko urte hauetan nolabaiteko lanketa bat, gehiago zehazten jarraitzen dugu eta saiatzen gera, sektorea ere anitza denez eta askotan espazio horietan sortu daitezkeen aukerak oso bestelakoak direnez, horren arabera, helburuak ondo finkatzen da horrela, aukeratzen nora jun bar garen, nola ez, eta gero nola, kontuan eduki behar da ere, asko espezializatuta daudela musika estilo batean, eta orduan, saiatzen gera nolabait estilo gehienetara iristen, orduan, hor gabiltza, ondo alik eta modu egokienean zehazten non egon behar garen, eta 10 urte hauetan egin den lana, esango nuke lan txukuna dela, adibide gisa, aurten justo hasieran aukera izan nuen Eurosonic azokan parte hartzeko, eta bertan SSS taldea gontzan, showcase batean jotzen, kontzertu bat, eta oso harrera hona auki zuen, 200 lagun egon ziren, eta azkenean hori da, musikariei aukera berriak eskaini nahi diegu, enpresei ere, bertan azoka ezberdinetan, enpresa ezberdinak egoten dira, batzuetan gehiago beste batzuetan gutxiago, baina ara doazte, hemengo musikarien proposamenak saltzera, eta horretan laguntzen jarraituko dugu, eta albara, hobeto egiten dugu. Iker, bada sentipen bat musika giroan eta musikarien artean azken aldian, behin baino gehiagotan entzun dudana, eta da pixka bat euskal musikan klase ertaina dei geniezaioken hori falta dela. Txikitik handirako saltoa edo jauzia oso azkar ematen dela, eta gainera nolabait ez dagoela hor erdibidean, mikrotik makrorako saltoa ere segituan gertatzen dela. Ez dakit diagnosia hau egin ote duzuen, kontzeptu honekin bueltak ere aritu ote zareten, eta horren inguruan egin oto dizuen hausnarketarik edo. Bai, behitu, ointze, mendik aste batzetara argitaratuko da kulturaren euskal behatokiarekin elkarlanean iaz egin genuen ikerketa bat, musika sektore guztiari zuzenduta, eta, ja lehenengo emaitzak baditugu, argi dago, ikerketa hauek balioagarriak direla, baina, iristen zarela lagin bat hartzen duzula, eta ez zara guztira iristen, eta musikarien kasuan gainera, asko dira, eta aipatu dituzu nolabaiteko 3 maila hori ez, erreferentziazkoa gero ertaina eta mikro hori ez. Egia esan, ikusi duguna izan da, musikari argi dago talde txiki bat dagoela, musikatik bakarrik bizi daitezkena, baina gutxienekoak dira, eta hori argi dago. Eta, ertainan badaude hor esango nuke, badira talde batzuk, baina egia da, kasu horietan askotan, euren hogi bidea ez dela bakarrik musika izaten, eta beste hogi bidea osagarri bat behar izaten dutela euren egunerokoari aurre egiteko, eta gero mikroan zango nuke asko daudela, jende asko. Ez dakit, argi daukadana da, makro edo referentziazko talde hori txikia dela, eta handiagoa izatea guztioi gustatuko litzaigukela, nik uste dut, eta ertaina ere ahalduntzea ez, eta jende gehiago egotea. Baina horretarako, ere baldintzako betu behar dira, ez da erreza, eta horretan gaude, eta ere aukerak aldegunean aukerak eskaintzen, ekimen ezberdinekin, badidez da pro, Durangoko azokaren testu inguruan antolatzen den ekimen batekin, hasi berriak diren musikarientzat, aukera barriak eskaintzeko, bertan ere kultur programazionaleak egoten dira, eta badakigu hortik ere, aukerak kontzertuak ateratzen direla, Euskal Herriko kulturgune areto ezberdinetan, baina hori behar da, gehiago behar da, egunerokoan aretoak daude hor lanean, eta azkenean, askotan makro rengu hilabetean ETC-ren kontzertua daukagu, beken, 3 egun, sold out, dena beteta,
Bai, horrelakoak baditugu, orain dela urte batzuk ez zeuden ez, eta uste alde batetik pozgarria dela. Ikusten dugulako euskaraz abesten duten musikariek gaitasuna dutela inbeste jende erakartzeko, eta uste pozgarria dela oso. Alde batera utzita, estiloa, gustokoa izan edo ez izan, baina hori objektiboa da, eta uste interesgarria dela. Baina, eta horren atzetik ere, enpresa batzuk daudela, antolatzen dutena guzti hori, eta gaitasun hori daukago, eta hori ere profesionaltasun maila bat adierazten du, eta uste pozik egoteko kontua dela. Baina gero egunerokoan hor aretoak dira, edo kulturgune ezberdinak, antzokiak, beraiek programatzen dute, astero, eta hor sortzen dira publikoak, ez? Eta azkenean ere ertaina, aipatzen duzun maila ertaina horretako musikari eta artista eta talde gehiago izateko, nolabaiteko kontsumo bat egon behar da, ez? Jendea ohitu behar da, kontsumo kultural bat egon behar da, bertaratzera, ikustera, disfrutatzera, eta bar. Tarduan hor, aretoen presentzia eta antzokiena eta hauen garrantzitsua da. Eta tamalez, bazken urteetan ikusten ari garena da gero eta gutxiago daude. Eta horretan ere ustez, hausnarketa bat egin behar dela. Egia da erreferentziazko aretoak baditugula eta oso ondo funtzionatzen dutenak eta pozgarria da. Baina gero ikusten dugu asko desagertu direla, zaila dela, ostalaritza asko behar dela, askotan, horrekin lotuta egon behar dela, eta hor ere, kontsumo ohitura horiek, kultura kontsumo ohitura horiek, nola baite aldatzeko, lan egin behar da, eta jendea ere kontziente izan behar da, astero duzula Euskal Herriko espazio ezberdinetan, Euskal Herriko talde berriak ezagutzeko aukera. Iker Duranarekin ari gara, musika bulegoak egin dituen eta egiten ari den hausnarketa, lan eta bestelakoetan, amargarren urteurren hau nolabait baliatzen. Iker, aipatzen duzun aretoen eta aretoen zailtasun horren bestaldean, eta kaso dena ez delako txarra, nolabait gertatzen ari diren aldaketa hauetan, bada pertzepzio bat ere nolabait plaza, beste estilo eta musika talde mota batzuetara ere zabaltzen ari dela, ez? Garai batean plaza, herriko festak eta askotan talde batek katxe bat kobratzeko aurrekontua izan zezakeen espazio hori, ez dagoela gaur egun erromeria, garai bateko rock radikala edo ska giroko musikari mugatuta, baizik eta lehen aipatu ditugun artista berri hoietatik eta asko intimistagoak diren giroetatik ere, nolabait espazio hoietara heltzen ari garela, eta horrek ere nolabait ematen duela, aretoetan gertatzen ari ezten edo hainbeste gertatzen ezten horren bestaldean, talde askorentzat, helduleku eta indargune batzuk ere topatzeko aukera, ez? Bai, zelantzari gabe. Uste dute eskaintza erabat aldatu dela. Ondo aipatu duzu bezala urte batzuk, orain dela 20 urte, 25 urte, jaietan, plazetan, aretoetan, bereziki, programatzen dena badakigu ze estilokoa zen, normalean. Egun hori, aldatu da, eskaintza, egun esan dezakegu, eta gainera, azkenean Euskal Herrian ekoizten den musika guztia egiten dugu, ez? Euskarazkoa guretzat lehentasuna dauka, baina hori ez ezik bestelako musika ere egiten da, estilo ezberdinetakoa, izan musika garaikidea, klasikoa, denetarik. Eta ikusten duguna da, azken urteetan pila bat aldatu dela, eta alde horretatik ere esango nuke ona dela, azkenean ikusten dugulako, orain dela urte batzuk oso mugatua zegoen estilo batzuetara, egun asko zanitzagoa da, beraz jendeak gustokoa duen estilora hurbiltzeko aukera gehiago dauka, Euskal Herrian ekoiztu den musikarekin, eta hori oso adierazle ona da.
Iker duela hilabete batzuk hautsak arrotu zituen euskal abeslari baten deklarazioek, esan zuenean euskal musikan diskriminaziorik ez zuela ezagutu berak, eta 150 emakume musikari agertu ziren esanez, deklarazio horiek gezurrezkoak zirela eta diskriminazioa musikaren industrian egon badagoela. Musika bulegoan oso ondo ezagutzen duzue industriain bat elkarte daude, musika bulegoaren barruan ez, musikagileak, musikari, Kultura Life, nie. Nola ikusten duzue zuek egoera bagoaz, diskriminazio horri aurre egiten pixkanaka? Uste egoera hobetu dela, orain dela urte batzuekin alderatuta, baina lan asko dagoela oraindik egiteko. Aipatu dudan kulturaren euskal behatokirekin egindako azterlan honetan, argi agertu da, zelako ezberdintasuna dauden gizonezkoen eta emakumezkoen lan baldintzen artean, ez? Aipatu ditugu, nik aipatu ditut hasieran, badirela, ez? Egun baditugula hainbat emakumezko referente, zorionez, baina hoien baldintzak parekatu dira, ziur asko gizonezko batzuk dituztenekin, ekonomikoen inguruan hitz egiten ari naiz, baina gainontzekoen ez, eta arrakala da handia da. Orduan oraindik lan handia dago egiteko, eta ez bakarrik musikari dagokionez, ez? Egia da ere musikarien kasuan egoera zaila dela guztiontzat, baina emakumezkoentzat are gehiago, bai? Baina musika sektorean orokorrean ere esango nuke, industrian ere emakumezkoen presentzia askoz mugatuagoa da, nahiko lotuta egoten da hainbat lanpostuekin, beste lanpostu batzuetan ez dira oso gutxi daude. Orduan, uste dute lana badagoela egiteko eta jarraitu beharko dugula hor lan egiten. Eta gero, horretarako ere, eta nik uste, poliki eta industrian eta leku guztietan, gizartean ere, kontzientzia handitzen doalako, aldaketak igartzen direla, eta jarraitu behar dugu hor lanean, baina aldea oraindik handia. Eta giroz pixkat aldatu ziker, galdetu nahi nizun, ez dakit hau pentsatzen dut galdera, zaila izango dela zuretzat eta protokoloak agian ez dizuzten erantzuten, baina nik jakin nahi nuen zuk industriain ondo ezagututa barrotik eta musika bulegoain ondo ezagututa, zein artista oraindik ez dena oso mainstream entzun beharko genuke gehiago? Galdera haze oparia egin dizune Iker, goiurik. Nik uste dute ointxe bertan aukerak estiloaren arabera, ez? Bakoitzak bere estiloak ditu eta orduan horren arabera ustez gauza interesgarriak sortzen ari direla estilo ezberdinetan. Baina esan dizut eta zitza izango naiz, ez dute zer esango zen eta, nire lanpostuan ere ez naiz guztiko. Orduan, baina esan dezaket, lehen aipatu dut uste, azken urte hauetan, bereziki Nafarroan, ez dakiz gertatu da, baina nola biteko pizkunde bat ematen ari da. Horrek ez du esan nahi beste lurraldeetan ez denik proposamen interesgarririk, baina, bertan gauzak mugitzen ari dira, eta, nola ez. Araban ustez, ni arabarranaz, azteztarra, eta ustez hemen lan gehiago inberko dugula datozen urteetan, baina, esango nuke estiloaren arabera eta proposamen ezberdinak egon daitezke. Osondo, Iker, eskerrik asko gurekin kafe virtuala hartzeko tartetxo hau hartzagatik, eta beste 10 urte opa dizkiogu musika bulegoari, beste 10, 20, 30 edo behar direnak. Eskerrik asko, horrela izan da dira. Hala bedi. Zaindu asko. Eskerrik asko.
Agurtu dugu Iker Durana, musika bulegoaren 10. urte urren honetan, eta musikarekin egingo ditugu urrengo minutuak, hementxeo pari bat utzi baitziguten Indabeko lagunek Banoa kantua, bueno, estudioan murgilduta ibili dira, sare sozialetan baitzen ikusi dut, zuk eurekin uste dut harremana ere baduzula, eta akaso gehiagoa dakizu, baina uste dut bukatu dutela. 8 kanta inomen ditu, hori ez dakitzen baten gunetan, baina hori pasabat irutu zait, 3 egunetan estudio baten 8 kanta ditia, ez dakit, no arte, baina Indabe oso indartxu dator, eta oso jatorra dia, honena dia, orduan entzun, eta adion, zen ikuste seituan sosatako guela. Bai, segituan sorpresatxoak izango ditugu, baina bai, duela gutxi jakin nuen, bai, hori da, bukatu dutela grabatzen, bai, oso pozi daudela. Ez dutela honedik azken emaitza entzun, alegia nahasketa prozesuan dabiela proiektua, baina egia esan gure gogotsu. Bitartean entzun daitekena hause, Banoa, hemen gure entrevista akustikoetan utzi ziguten aurrerapen kantua. Ez da ere, sinistu hau berdina dela, malkoen atzeko begiek, egiak gordetzen dituztela, gaua berriz iristean, eskuak askatuta Banoa. Keep calm and bigarren kafea.